Kambio itzela, ez da, hemenik eta Afrikara? Ointxe esan dut, nik itzuzoa, hemen aramendi punti da, arabetiote ginen egundan eta nardi ikanata. Gernik ere ino, itzuzoa marea gora otezanean, haikoan itzuzoa, geokartzaleri, ez, da itzuzoa gernik hortik ikusten du. Itzuzoa eta Afrikera joan nintzenen itzuzoa ikusi bari ondoan joan nintzen. Hogeta bat urtaz joan nintzen soldadu, itzuzoa Bilbora bija bapein barik zera eukinen sorteoa, kajarreklute zera orduntzi joan, hemen eusoan ginen zazpikinto. Neskia bat, ez da mutilek zazpi. Gero orduntzik. Niri, ez, abezelari Antonio Sagarna, ez, Afrikera, Tangerrera. Joan ginen, gero, joan behar zegin dugu soldadu, eta akerzea zera ginenean hain zikusen hori itzuzoa dela mokoz. Barkuen paso behar? Gero barkuen joan behar Tangerrera, barku paloma esaten nintzen, guztitan mitezan, ez, korreoa.